gauza baltzen dugu paseoa. Bueno, badau ja zabaltzeko, segurtasun guztiekaz, eta paseoa amaitute dau, bai faltetan jaku gauza batzuk jartzen. Adibidez, mobiliario gainean, banku batzuk ipintzen ari dira, olako jardinera handi batzuk bai jarriko ditugu, baina uste gendun merezi daula ja basauritar guztiek ja paseo berri hau eukitea. Esan beharra dago, teknikoki esaten dela eskoiera moduan eraikin dela, hau da, ezin dugu ibai edo errekaren gainean eraiki lehen egoten zan moduan, baizik eta barrurantza edo lurra barrurantza. Eta, espero dugu hori, salbuespen txiki batzuk horrek, aste honetan jartzea eta amaitzea, baizik eta ere estankean be bai, konponketa txiki batzuk egin behar direla, baina uste gendun ja, pasealekua zabaltzeko aukera genduela, eta zerraitik ez, gaurtik aurrera ja aukera dugu disfrutatzeko eta paseatzeko.